zuek esango da zuek zertan da zuek sakondu edo sakonago zuek komentatu edo zarantzat edo dena erakoa. Erasmoa da esatea pixka bat, egitea argazki bat, zein da industria negoera, ez? Gutxu gora berako argazkitxo bat idea, datutan eta gehiagin sartu gabe, eta gero horren arabera, bueno, zein da langileen egoera, eta bueno, base ze bide hartu dezakeen bai industriak eta bai ze bide hartu dezakegun ba langileek, ez? Azken finean, gomitzaldiaren tituluare bazan prekarietatearekin ere buka dezagun, ez? Buka dezakegu eta bueno, botako ditute ideia posible batzuk edo bueno, azterketa horren arabera, indikan jo dezakegun. Gehietxunak bai diala, sindikatuak dinako hausnarketak, baina, bueno, igual, egia da, nola, fiskat, gozta boterako fiskat autonomoak ere badea, ba, bueno, botako ditu garen bat ideia ere badira, ba, propioak, edo ez dira hitzez hitz, ba, sindikatuak erabakitakoak bai indikan. Osa, horrela, ez? Osa, gozta honekin gelditu eta ulertu labeko entzatzen ditula, eta gero, pedradak ema botatzen bali moduko, berretu ba, nire gauza bada eta hasi dimas. Eta beke zer okera zen ikusi. Igual, lehenengo, jo, lehenengo diagusitio hau da, industrian egoera, oberen azaltzen duna, bentsat, diskurso ofizialari dagoenki horrean. Hau da, kursala, bain dara, bi aste horrela, bi mila empresario bat zuzian, herri honetako elite politiko guztiak parte hartu zuen, eta kongreso horretan bueno, ba, nola baitere azaldu zuten, ba, nola ari dan aldatzen industria, nola ari dan sekulako aldaketa ematen, eta nola herri honen instituzioa, EAEko instituzioa, dira, prozesu horretan, ba, lidergoa ematen dutenak, eta bueno, ba, konturatu gabe, gure txikitasunean, ba, ostras, ari da egiten, ba, sekulako eraldaketa. Claro, kongresuan bildu ziren, baina baina adierazpenak egin zituzten. Bueno, pues continuo diciendo que vamos a convertirnos en líderes europeos en innovación, ¿no? Por el titular de materia, por lo menos así, del día siguiente. Bueno, la gente está diciendo que la industria vasca está en boga, que es cierto que hay algunas empresas que tienen problemas, que hay cierres, que hay despidos y tal, pero que la situación de la industria y el propio Congreso lo demuestra, pues es bollante y las cosas van bien, van a superar. Luego van a superar para no decir no me lo hago. Claro, patrón Laxter, o sea, tendú. Vamos a ver, a ver, dirá, tengo al Bisteac. Bisteco metálico patrón Lac. Egiten dugu ikuspena lanpostu pila bat sortuko diela, baina 2017 garren urtea 2016 baino hobea izango dela, eta Confebask igual, que quitando el problema que tenemos en este país, que es que no hay mano de obra cualificada, que lo dice una y otra vez, aparte de eso, pues que la situación económica que va mejor, que hemos salido ya de la fuerte recesión, de la crisis, y que las cosas van súper. Langabezi tasa. Egia da, hortan ez dagoela, osea, asko hobetu da, azkeneko urte eta mila eta krisiaren langabezi maila altuenetik honea, ba, bilakaera positiboa izan da, baina egia da, ba, ez gaudela, Europako bataz eskura dutaren maizan dugu, ba, ez gaudela, horrela berean, ez? Ez da irakurtzen, baina, osea, oso horreza esplikatzen, hoi el dia Europako estatu guztiak, orduan, líderes en los que más paro tienen, Grecia, España y Cataluña. Osa, da, gain del dia que dinako, algún Cataluña nintuak datuak aparte hartzen ditu, orduan dago, Grecia, España, Cataluña, eta gara Euskal Herria. Dia Europako datu. Osa, estatu, egintzen estatu guztiak, okate, langabezi tasa handikoa. Eta gainera, ikusten dut hor, Euskal Herriko mapan, ba, Bizkaia da, ba, langabezi tasa altuna dantena. Karo,
sakantzita hori da, gainera, kontutan hartu behar dugu, sortzen ari den dugu nolakoan. Sortzen dugu prekarioa egin handi batean, aldi baterako kontratuak gehiengo oso nabarmen bat dira, lan aldi partzialak geroz eta gehiago dira, Karo, bain, botako ditute datu batzuk, gezurtatzen dutenak diskurso ofizial hori. Ez? Bai, frogatzeko, oza, sea, nuen datos de lab, sino son datos oficiales de la patronal, datos del Estado, datos del gobierno vasco, que nos muestran que es una identidad, que la situación de la industria, uno, es preocupante, y dos, si no hacemos nada, el futuro que nos espera, por lo menos nosotros esperamos equivocarnos, es realmente menor. Industriaren pisua. Ikusten baldin badazute hemen datua, autonomia erkidegoari 2008an, industria zen ekonomiaren 25%. 2008an, 21%. Euduko lau bat esten da. Komparatzen dugu Espainiako datuakin, Frantziako datuakin, Alemaniakoakin, Europakoakin, eta industriari da desagertzen. Langile kopurua industrian. Ez da datua oso ikusten, baina da 2008tik 2014ra ze bilakaera egon da langile kopuruan eta bueno, galdera egon da eskualde guztietan eta zehazki eskualde honetan eguneko lauterriko galdera egon da. Hala, bai Euskal Herriko bat ez bestekoan gainetikan eta Bizkaikoan gainetikan. Benetan datu kezkagarria eta komunikabilitatea inoiz agertzen ez dena, guk behin da berriz azken aldean errepikatzen duguna, kontzientzako da hautezken honen datu klabe nasi, aski. Badago sinismen bat, hemen enpresa, kriston egoera galdak eta bizi dutela, kriston modernizazio prozesua gondala, eta gara mundu mailan, Europa mailan, ba, la hostia, ez? La kriston eraldak eta bidura industriak, eta kriston enteroa daukagula, eta kriston entorkiztuna epiko duela, ez? Karo, industrian gehienak dauka maila teknologikoa eta egin bakua. Osa, egiten da salkapen bat, maila teknologiena eta gehienak, unko berrogeia, da teknologia maila eta egin bakua. Eta dunko berrogeia, baina dunko laro gaita lagurtatik. Badago industrian zario, dutokala gilerako maila teknologiko egin. Gehienak, dauka maila teknologiko, baku eta egin. Karo, obera hori izan da, zein beharko duke desorika hori kompensatzeko, ez? Datu inarrezko nahi zen da, maila teknologikoa nigu eta bateko, ba, ikerkuntza eta garapenean eta berrikuntza gastuan, ba, zenbat gastuatzen da, ez da? Horren hor, eta nahez behar egiteko, baina, bueno, daude konparaketa batu, ditugu ezkerreko goiko grafikan, agertzen da, zein dan, Espainiakoa da, lehenengo gaztua, ikaskuntza eta garapenean egiten duen gaztua, gorri hori da ziareko datua, eta baiuntzeko bat dira, baina izan daitezken eskenean. Krisialdi garaia ere bai, ikaskuntza eta garapen gaztua, jetxe egin da, eta justo, lehena guztik ere esagantzaren dut duken, eta krisi dut hori, esagantzaren hori ariagotu egin da. Eta eskuntzeko grafikoetan, goian agertzen da, goko marra hori da, nolabait, Europan berrikuntzan liderrak dien estatuen berrikuntza maila, eta eraeko datua da, horretiko. Kriston esoreka dago, hau da, esagantan edako dut teknologia maila, euskara dira egitera liberan da, beste herri alde, baina gutxigo inbertitu horretan. Hau da, beste erabatean, datu berdina esplikatuta, eta Europako Estatu ezten bat gastatzen duten berrikuntzan, eta horre urdinen dagoena da Europako bat ezbestekoa, eta jaekoa da Europako bat ezbestekotik bera dagoen datua. Grafiko gara eta komplikatu horrek jarri dut, badelako bidatu duztatiko seguratxo dinenak.
da, osea, berdea da Europako bataz bestekoa nola berrikuntza nola lantzen dan, eta gorria da EAeko adibidea. Zeratik gara gara diet, emesan enten bezala, sekulako diskurso ofiziala dago, porque, joder, es que la baja cualificación, no tenemos gente preparada, no sé qué, pues en recursos humanos, en la cualificación de la gente, estamos muy por encima de la media de Europa. Claro, ¿cuál es el problema? Que vas a la financiación y está muchísimo peor. Claro, pues, chaval, claro, pues si renuncias a tener herramientas de financiación, pues claro que tienes una desventaja. El discurso oficial va, joder, no tenemos jóvenes cualificados, la CP, no sé qué, tenemos que ir a buscar y no encontramos. Bueno, azken batean, pixkat, dato hori emateko arrazoia da, uste dudala, badagoela risku bat industriarekin edo industriaren etorkizunarekin, eta da, uzten diogula elite politikoei, egiten lan praktikoa, hau da, benetan industrian etorkizunera batitzen, eta guk dedikatzen gara bakarra errekan aldarrikapenera, nola ez zetarren panfletora txikitirita. Eta, esko zaz zeria, ez que decidan los que saben, personal y la elite política, y nosotros, pues a la bancarta, de si me dices que va bien o me enfado o no sé qué, pues me das que me das el 1% o 2%. Y yo creo que tenemos que hincar el diente a este debate, y yo creo que va a ser cada vez más importante. O sea, y lo que están haciendo es un escándalo. O sea, porque ante un problema estructural que tiene la industria, que gran parte de la economía, pues el motor de la economía, está en una situación de desventaja evidente, y encima lo que están haciendo es que esa desventaja se acreciente cada vez más, pues yo creo que tenemos que hincar el diente y tenemos que plantear alternativas y tenemos que denunciar lo que están haciendo, ¿no? Además, gauzak ematen duela de asko zirriko bat dira, ez? Osa, parago la joera bat, dana tekniko egiteko eta konfliktu komplikatu gara egiteko, baina, zirrut, arregi bat egin bat dugula, eta zirrut egiteko, ez? Labe saiatu ginean, egiten ari ziren horren aurrean, baritalogoa daukaztu genuen ere, amartu hori planteatzen, beste industria da politika batetarako, ez? Bueno, amarrak ez dute iren puliko, betekarra ditut nire duen atzero banatuko ditugu. Baina, bueno, oinarri-oinarrian, plantatzen ditu, iru muntzoko, iru muntzuna sortatu ditugu nire dut. Batetik, enpresak ez izteko neguriak, eta akit sonatzen dula, como, jodea ez zerreza, ez? Osa, ez, hori esatea gauza da, nire hori nola egiten da, ez? Guk uste dugu badaudela ematen bat enpresa izten direnak eta aukera dagoela ezisteko. Eta izatearen arrazoia askotan instituzioen ekimen ezabala. Eta uste dugu baina nurri konkretuak ere plantatzen ditu enpresa nintzera oztopareko. Baita ere plantatzen erun, desabantaia teknologiko horren aldean, bakin hartu da apustuak eta kompromiso txartak hartu hartu dituzela instituzioek. Eta gero dugarren bat dela, gero sartuko nahi, baina nahi bat dugu dugu industrian lehiatzea pertsonek daukaten egitasunarekin, neurriak jarri behar dira pertsonek eskubideak dukitzen. Eta sartzen da negozio kolektiboa, sartzen da diskriminazio eza, sartzen da zera permeatu dukitzea lanean, parte hartzea, eta claro, nola definitu ezakegu instituzioek egiten egutena? Ba, dejar en manos del mercado lo que pasa con la industria. Ta, renuncias a tomar decisiones, renuncias a marcar cuáles son los sectores estratégicos y te limitas a dar subvenciones, normalmente subvenciones sin ningún tipo de compromiso. Más claro es la General Electric, el vehículo ese que hace año y medio van a la inauguración, cortan la cinta, se sacan la foto y al año y medio la empresa ha decidido el problema no sé dónde, que deslocalizan la fábrica. Es un escándalo, pero en general lo que hacen es dejar en manos del mercado el futuro de la industria, pues,
sin tomar decisiones. Entonces, claro, dejar en manos del mercado supone dejar en manos de la regulación española, que es lo que están aplicando. Claro, kolorea dugu ez dugu gustatzen, baina arazoa ez da, Espainia dan, edo beste estatua dan. Kontua da, zer proposatzen duen, eredu hori aplikatzea. Eta, ni gustatzen, kontu dut errago, baina hemen aplikatzen da, Espainia dan aplikatzen da, eredu industrial, eta da, vamos a competir, produziendo costes. La marca España, o sea, la reforma laboral está hecha para eso, competir reduciendo costes. Ya, o sea, para nosotros es un error, o sea, es justo lo que no deberíamos hacer. O sea, o competimos con tecnología y con las personas, o si no, en el futuro, ¿qué vas a competir con los chinos, con los indios, con los brasileños, reduciendo costes? Es imposible. Claro, tenga, no la gestión tu costea. Va, no lo dice más, va a pegar ir a pegar. O sea, la guía y a ver, esta es una herencia de chiquito a mandar, lo tiene su empresa en el gastura, industria. Claro, alternativa a veces la, van a ustedes, o sea, tu argumento que la, lantoki mailako erantzunaz nahi, inbertzea, prekaritatea, arazo sozial ez dela. Zaztenean, personen bizi bat dutitan, eragin zuzen aurka. Zein da, bigarrengo estrategia erabiltzen duela, erabiltzen dutena, kostuak gurezteko, langile zatuketa. Eta hori, oza, ikustatik lantokian ezagutzen dutuela, sangintza duten guzti. Osa, amarria formula daude. Osa, egoera da, goiko arraio da. Kapitalak maia hundi baten, hori nukuta dauka. Osa, ikutentzera zein dut egitara gaur dugunen, eta egiz guztien bertako langilea, osa batzu dira, dala bastu, osa batzu dira, fijoa. Beste batzu dira, eventuala. Beste bat da, dete. Beste bat da, los que tienen el buzo diferente son de la empresa de servicios. Beste bat da, azti kontrata. Beste bat da, autonomo bat, eta hori da, ez da egite egitea. Osa, buzo berdina dutaten duen arte bere, soldata eskala dikoitzak. Berriak direlako, beste balintza batzuk diferenteak. Zer, lan erreformarekin igual, komenio esatala aplikatzen diogu, ez da egitea berriak. Beste, no, ez que esan ez de praktikas, no, el becario. Soia sekulako bideka erotiru lan duak. Claro, hori bat dima da prekarizazioan, prekarizazio prozesuan sakontzeko bideak, bai, egintzuna guztatu arregi daola eta da beko marrazkina, ez da? Eta hori adi uste, sindikalitzaren erronka nagusienetako bat eta horre duenean. Nola berrosantzen dugun prozesu. Kongresua maia handi bat den, garen kongresua ez da bai hori egitea eran bat dugu. Azkenean, kongresua ari uste dut, oza, kongresuko guztu nagusinetako izan, gara nola den kontrol lortzen dugun, Ursoblan esparru ofizialetik kanpo dagoen daudenan batzea, garen mundu guan daudenen artean, enpresazio egineetako langileak batzea, eta plantatu berentu nolako dinamikak, sentzio sindikal bateratuak, elkarguneak, lantoki bakoitzean ere bai askotan sindikatu ezberdinen artean, hor langile kolektiboen artean ere zai ezberdin da batzea, oza, intzut hori da erronka nagusin nahi gara dut eguna duen duan, eixo egitea da. Genero diskriminazioa, ikustuaren berduko di bitarta behiek, eskubikoa da, oza, lanaja ekonomian daukaten parte hartzea, oza, zelan postu betetzea ikusten emakumeak eta zelan postu gizonezkoak dukuan. Orokorrian ikustez du, emakumezkoak pila-ila erdia hartza dutela, eta aliz industrian, da ezkerreko tartazen di hori, ba, emakumeak dira gazta buska naja hori dukaren. Oza, pentsaz, zenbatean dugu diskriminazioa da hona, zenbatean dugu
sartzeko zailtasuna daukaten emakumeek industrian, eh? Eta guk aurkeztu dugun dekalogoan, eman nuen pixka enfoke diferente bat, ez? Eta, pare, eskubidea daukaten emakumezkoek sartzeko baldintza berdinetan industrian, eske gainera, iruditzen zaigu emakumeek daukaten jakintza hori edo jakiteria hori galtzen direla ere, ba, berdinetan industrian. Ba, hor, ba, eskola feministaren aldetik, berdinetan dalako, ba, egoera hori goetan bateko, ezin beste hori izango dela, ba, formatzen zaila. Ba. Claro, marka Espainia eredu hortan, patronalak nola planteatzen ditu lan harreman. Claro, se me decía que su punto de clase está que lo quieren dividir, pues ya quieren dar un paso más, ¿no? Es a nivel de empresa intentar llegar al escenario de negociar uno a uno con cada trabajador o trabajadora. Y eso no lo dicen o lo pensamos, sino es que, por ejemplo, Adegui lo escribe. Y pasar de la trainera, o sea, perdón, pasar de la socatira, ¿no? De los cuerdas por un lado y el jefe por otro, a la trainera. Todo, ¿no? Suelen utilizar esa metáfora. Claro, pero en vez de plantear lo de la trainera, que podemos utilizar, ¿no? Decir que son paralelas, ¿no? Con el látigo, lo viste muy bien, que es parte de la participación. ¿Quién está en contra de la participación? Ya sé que el término no son sinónimos, pero lo utiliza. Pero no, yo planteo participación. ¿Qué supone participación? Uno, esos sindicatos que no tienen nada que ver con nuestros intereses, que vienen de fuera diciendo no sé qué, eso no, porque ya nos arreglaremos nosotros en la empresa. Y quiere decir que te quedas solo con el jefe, como si fuera una relación entre iguales. Claro, panorama jarri ez dut, gainera esan dut, egiten ari dela justo, egin behar etzena, zirela hartzen ari nagurian, baina gara berdintzeko, baina gainera egiten zait, badaudela hiru eztabaida oso potoloak, euskal industriak hartu behar ditula oso epe gutxian. Igual, lehenengoa nor hartu behar du, claro, nik uste, buru jabetza garrazkoa dagoela, segurasi Kataluniak ere duzten du, buru jabetza duzeko eta gara gara nahi duten duen estatu independentea dortzea, ez dakit, baina egiten zait, behar garrazkoa dagoela, erabakik hartzeko, eta hori nartian, industriak zer dut zuki behar duen erabakitzeko, buru jabetza hori lortzea, ez dela, daude bat eskumen, ba, kaso honetan, Espainian esku daudenak, eta erabakitzen dutenak, ba, baina dut edatzen, ez da hori nartia. Lehenikoa, nora guaz, eta hau, ekaizen derrekari ez asko repikatzen ari da ben. Oin arte zan, somos los, dentro de España, pero somos los que mejor estamos. Y los países nórdicos, queremos ir a España. Vale, seremos de los que mejor estamos en España, pero oso gaizki daude, Europako batutik, konparatuta. Orduan, zein garazoa, gainera daudela, herrialde batzuk, horazpikoak, deitzaila BRICS horiek, dira, teorian, komillas, atzeratuta zeuden herrialdeak, behar direla egiten kriston inbertsioa industriara bihurtzeko. Orduan, ari gara, urruntzen Europan urtero aldean herrialdeetatik, eta gainera, China, Brasil, India, eta Ego Afrika kontra ere, harrapatuko gaituzte. Orduan, jaz da, garrik distantzia Europarekiko, herrialde horiek, eta gaino horiek rekursoa zerbara dutak herrialdeetatik, harrapatuko gaituzte. Eta berre zelotazen dugu gure industriarekin egora hori ematen nahi bada. Transizionan egitekoa. Hain uste horretan, igual bai, aukerak hau nintzela bizko lankietza batekin, ba, nekazan duarekin. Ez azkunda den teori, eta mundu finitoa, ezin da izan infinitoa, Euskal Herriko industriak, kriston dependentzia dauka, de la empresa de la industria química, del acero, de la industria del automóvil, claro, ¿qué hacemos con esas empresas cuando se acabe el petróleo? O sea, teoría todo ya, ¿eh? O sea, oso bien mochean, pero está todo la hora. Claro, ¿qué pasa con los negocios de los petroleros si no se ven las ideas en rolas?
Gamesa. Gamesa, o sea, tenemos una empresa puntera a nivel europea. Pues podemos, o sea, deberíamos ser un país puntero en energía eólica, por ejemplo, y resulta que por los negocios que tiene el partido no se ha desarrollado. Y ahora lo que ha pasado es que han sacado en manos de una multinacional de no sé dónde, y sí, sí, cuando se vendió se dijo que iban a mantenerse aquí las, los centros de decisión, pero ya se ha visto lo que ha pasado. Pues que esa empresa, encima fue creada con dinero de todo, público, con el Estado, ¿no? Que no sé qué consejo de la administración, no sé qué tal es. Digitalización, crítica de nuevo, se hace un tema de propaganda hostia, cuando nunca destinada, una mudada. Ahora, robotek gauza gauza dago kontuzte, gainera hori onera etorriko da, eta sumatu bat dugu horren nola horren egin. Eta hor bat ez dira gongo dira, bidez eta bai da oso potenteak. Bat da, lana nola banatzen du, eta, porque eso es matematikas, Osa, si bera menos curro, nos lo tenemos que repartir entre vos. Y habrá parte de la población que no va a tener opción. Pues claro, ¿qué protección social le damos a esa persona? Son debates que se deberían hacer. Pero son debates que yo creo que desde un punto de vista humano pueden ser hasta interesantes, ¿no? O sea, teniendo una medicina de un gran Harry, vaya a tener un tema de centros de la cauquera. La han luchado allí, la han reclutado ahí este partido de tema, y que lo espera ante la cauquera de la medicina. Con un cárcelco, pues de caos. Ez da, egit, igual, claro, panorama horretan, zein da, gure, ze soluzio planteatzen dugu, ze alternatiba, ez? Eta, joe, egitea egintzen den pobre joita esaten dugu, jo, ze soluzio zarrak konkretu dugu, eta antolatzea eta borrokatzea jarriet, baina ez da, besterik. Igual bai asmatu dugu dukena, da, diskurtso horiek berritzen, eta diskurtso horietan, beste komponente bat usartzen, eta asmatzen pixka bat, eguneratzen eta errealidad erakotzari alternatibak planteatzen, ez? Osa, elkartasunari doma dugu balioa handia, bai langileen artean, sindikatun artean, enpresa ezberdinetako langileen artean, lortu behar dugu kalea eta lantokian arteko lortu behar dugu zehatzea, handia behar egotzea. Partaidetza, trampa bezala plantatzen digute, betin guztu dut partaidetzari baiezkoan hori dugula eta asmatu behar dugula enpresetan partaidetza hori borrokatzen eta demokratizatzen enpresak. Eta hor sartu behar dugu produktu bitarteko kontrola. Osa, ez esaten lentokiak okupatu eta jazutenean gureak ikon dugunik. Hori igual egoera mantel dugu da, baina bere zertasun da dauzka. Baina bai, saiatu behar dira da, geroz eta botere dira borrokatzen enpresetan eta garantzio ditan izinitzen. Jabetza borrokatzearena, nik uste dut, hasi bat dela borratxak ematen ustera bat dugu enbosan gutak sortzeko, eta dut ekonomia sozialea dut kalia bat dut industria monkipatu bat da, amazko, nire edu bat dugu. Eta epe motxean, eta unzat industriatik larek egin dugu plantean dugu, saiatu bat dira, lantoki bat dutzeko erradiera antartzen, eta lantoki bat dutzean, saiatzen antolatzen dut dut, eta Europa kontanen dut konzertua, kursotarako egin dut dut, plantintzak egin ditzago lantoki bat dutzean, eta saia bat egiten, ez? Eta bat gama beltza da ados, baina egia da, badaudela, zera, osagai batzuk edo badaude, optimistak ezateko eramaten dutena. Ba, ekonomia azten ari da egoera batean, ira bat zipila bat dauzkaten egoera batean, baina zer bak gestion dizkieten enpresarioen, ba, ikusten bakera dagoela, ba, beraztasunaren banak eta justuago bat lortzeko, ba, baina zuten bat lantzikitan. Eta bixe, ba, dakit, zuena da hitza, bakit ibal piskatuko azkara jona izela, zelantza da den, sakun duen ari den zazertan, aterak. Dizik hau guztia eta ari, telonero. Telonero guztia eta ari. Zer, telonero.